gaurkoan Corte Inglesaren aurrean salaketa ekintza egitea erabaki dugu, ulertzen dugulako horrelako espazioak klase dominantzailearen simbolo direla, eta gaurkoan munduan aberastasunaren gehiengo handi bat gutxi batzuen eskuetan daude, eta ulertzen dugu elite ekonomikoek beharrezkoa dutela sistema guztia prekarietatean oinarritzea, eta hor gazteok daukagu paper garrantzitsu bat, izan ere gu gara prekarietate hori pairatzen dugun sujetoetako bat, eta horregaitik dei egin nahi diogu hemendik Euskal Gazteriari otsailaren 16an mobilizatzera, Bilboko kaleak hartzea, ulertzen dugulako batasunetik eta kolektibotik ekin behar diogula borroka honi, eta guztion artean indarrak batu behar dugula eta prekarietateari eta sistema kapitalistari aurre egin behar diogula.